Eta egia da poesiak aspaldi lapurtu zuela ilargia eta maitalei eman ziela oparitan. Galde diezaietela Ken Zazpikoei, gustora hartu zuten oparia. Esaiozu euriari, berriz ez jausteko, esan bakardadeari, gaur ez etortzeko. Na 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 na. Zuegei! Naiz da askotan entzun, zara inoiz nekatzen igual abesti mota horiek entzutez. Hain dela 5 urteo pio bat entzuteko nona, edina zen, Ken Zazpi entzutekoa, eta kanta hori gara gaietan moan zeon, eta etengabe entzute genuen kanta zen. Jendia nik uste asko zorra asteioara barruan da maitasunezko bestia, baina maitasunatik zerbait pausu bat emateko eskakizuma bezala, ez? Ilargia lapurtzean zea. Ez da nahi hori. Nik uste gaina denak ezagutze egula eta gaina estatu mailan ere ezaguna izan da. Uste gaina Operazion Triunfoan abestu zutela eta euskeraz. Nik uste doi meritoa gala. Gaur egun mundu guztik Euskal Herrin behintzat oso ezaguna den kanta da. Eta atez ere parejetan askotan jarrian edo kanta tibitzi zain. Asko eta asko izan dira han eta hemen Ken Zazpiren ilargiaren bertsio propioa egin nahi izan dutenak. Ailegatu zaizkigun bertsio guztien artean bitxienetako bat ordea, hauxe da. Galesko 9, 10 eta 11 urteko haur hauek grabatutakoa. Gitarrarekin ikusten duzuen hori izan zen guztiaren erantzule, Iñaki Pierola irakaslea. Hark jarri zituen euskaraz ez dakiten haur horiek guztiak kantuan. Molde askotara ikusi dugu Ken Zazpiren kantu ederrau, dudarik gabe. Behar bada harrigarriena, taldeak berak iaz egindakoa izan zen. Euskadiko Orkestra Sinfonikoarekin grabatu zuen kantua, eta hauxe izan zen zuzeneko emaitza. Esaiozu euriari, berriz ez jausteko, esan bakardadeari, aurrez etortzeko. Eusten nauen soka zara, totzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena.